Ilo daitezela bi taldeko taldekide guztiek baitaren. Bigarren postuan geratu den taldeari, talde txapeldunak emango dio mikrofonoa. Eta jarraian, beraien agurrek entzungo ditugu. Beraz, hurbildu eta holtza erdira, hola taldea. Oiana Iguara, Ander Goikoetxea eta Beñat Iguara behaten taldekidekin. Eskerrik asko, zueri esker, hain presto gera egonak, lehen egindako lana earki, erakutsi gure zonak. Ariztamendi naizala uste, etzerate horren ona, Joseba berriz ere famatu, behar hau osa sakona, gaur ez du galdu amonak, gaur ez du galdu amonak, naiz puskatian aguantatu behar, grazirik ez duten broma, karidadeko benta osatzen dun, seikuari zoriona. Karidadeko benta osatzen dun, sekulako oihartzuna eta bigarren gelditu behar, naiz egin lana txukuna eta gaurkoan zoriondu nahi lan hobea eginduna eta rebantxa izan daiteke beste batean urruna, agian hobeaterako da urrengo emankizuna, agian hobeaterako da urrengo emankizuna. Saio hau nahi dut, talde handi baten, emaitzatzat sentitzea, aritzi eta bere txekoei, besarkadatan biltzea, ta beste hiru neska ausarti, euren malda arintzea, bizitza urre gorria baita, naiz dirudien klitxea. Beharrezko da
alba da ondo aritzea, bertso eskolan hautatu gendun, bertso bidez bizitzea, ta handia da mina ta poza, taldean konpartitzea, taldean konpartitzea. Belak eta gero agurrak. Gu jarraitzeko hartu dutenak, gogoa eta denbora, txapel zati bat zuen adala, ekarri nahi dut gora, gaurra faltzeko ezin gelditu, eta enua gustora. Gaur bustitzerik ez daukat baina, hurrengo baten baiala jaina, bustita geldituko da. Gure herriko alkate jauna jarri zutik bi belarri, plaza berritzen astera duaz, lau obrero nekagarri, gure indarrak jarri ditugu, semaforo eta harri, semaforo eta harri, gure herrian izena nola nahiko gorandegun jarri. Gaurtik aurrera badakizue plazari zer izen jarri, plazari zer izen jarri. Besarkada bat ez etortzea izan dute